Kutsadroma da euskaraz hitz egiteko toki bat, iritziak konpartitzeko, jendea ezagutzeko leku bat, euskara erabiltzeko leku bat. Eta hori izan da, ekimen honen bitartez Gasteizen egin nahi izan duguna. Metodologia oso simplea da, 3 gai proposatzen ditugu, eta 15 minutuz aritu behar dira lauko taldetan banatuta. 15 minutu horiek pasatzen direnean, eta erakiketa matematiko baten bidez maila aldatu behar dira, eta beste lagun batzuekin elkartu behar dira, eta bigarren gaian ekin behar diote, eta beste horren beste, 15 minutuz aritu behar dira, eta 3. gaiari ekin aurretik, berriz ere maila aldatu. Orduan, 3 ordu laurdenez aritzen dira beste lagun batzuekin, edo ezagunekin, euskeraz guk proposatzen ditugun gaien inguruan. Oso pozgarria izan da, Gasteiz bezalako leku batean, ematen du gazte jendeak ez duela euskaraz egiten, eta egia da erabilera esparruak oso mugatuak izaten direla, baina oso ondo aritu dira, B eta D ereduko ikasleak etorri dira goizeko saioetara, eta arratsaldeko orduetan izan dugun saiora. Hasieran askate lotsatuta egon badira ere, gero aritu dira, guk proposatu ditugun 3 gai horien inguruan.